greba feministaren erronka edo jarri du mugimendu feministak aurten, eta guk uste dugu neska gazteok ere badaukagula ekarpen bat greba horretan egiteko. Zaintza greba orokor feminista mugarria handia da, eta gaztiok, gazte feministontzat momentu klabia izango da batera jotzea greba horta behira. Eta baitxare da indarberritze momentu bat biharrezkoa deuna elkarrekin motibatzeko eta aurrea behira ipintzeko. Zutara, zuen zalantza, zutara, guka jolatzen saiatu direnak. Bidea, garaipeneraino, zutani, utopiak lehertzera gatoz. Batera jotzea da mugarri garrantzitsua neska gazte sariantzat, eta erantzuteio unian uniko biharraio esan gehu, orduan batera jotzea aurrea ateatzean ideia batez ere edo greba orokor feministakin lotuta, gaztion antolakuntza propixo hori aurrera eramateko eta alde batetik helburu horri erantzuteko erabaki ginen batera jotze honen antolakuntzan hastia. Nik esango nuke mugimendu bezala dakaun helburu nagusitako bat badala apur bat gazte perspektiba hori mugimendu feministan txertatzea eta gure ekarpena egitea, gure perspektiba hori aintzat hartuta azkaun borrokak identifikatzea eta alternatibak danon artean artikulatzea eta pixkat lan itea hortik. Bai, eta gero igual beste aldetik ere bai, gazte mugimendura feminismoa ekartzea eta gazte mugimenduan ere eragitea feminismotik. Nik uste nahiko reziprokoa dela ez, alde bitan emateala eta jasotzeala borroka hortan, eta bakoitzak bere borrokatatik eta bere ertzetatik besteai ere ekarpen bat iten diola, eta honen bestez guk mugimendu feminista egite diola ekarpen nabari bat. Bai, eta ere badaukagula indarra herri eta auzoetan antolatzeko eta apur bat maila horretan ere artikulatzeko mugimendu feminista. Zaintza greba datorren oso greba orokor feminista datorren ez gaztiok greba hortan ze enbieu, ze papel euki behar den hori eztabaidatzeko gune izango da batera jotzea eta antolakuntza hortan sakontzeko aukeria emango digu. Eta baitxere da importantia, alde batetik ere sarian eztabaida estrategikoak eta erabakigunia beha izaten dalako, saiogea pixkat ere berreskuratzen aurrez Elizondon eztabaida gai izan zian, gai horrek ekarri ditugu usurbilea. Eta baitxare orokorrean mugimendu feministan eskagazte taldietan pilpilean dozen gaixako ere eukiko ditugu, eta horrek eztabaidatzeko egunia izango da. Mai inguru desberdinetan lodifobian inguruko mai ingurua, dekolonialitatean inguruko mai inguruak, etxe bizitza, ekofeminismoakin lotutakoak ere bai, eta gero esan bezala ere testuingurua erantzute dionez ere batera jotzeak baitxere grebiakin lotuta eta aurreko batera jotzetiko erreskurauta sujetuan inguruko eztabaida bat. Eta gero baitxere mai ingurutaz gaino esan gau aizialderako ere espazioa egongo dela, biharrezko ikusteu ere espazio esmistuak aizialdizetan, eta orduan eukikeu ere ontaz gozatzeko aukeria, kontzertu desberdinekin, bertso afaixekin, egongo da ere gero azoka bat neska gazte sortzaile desberdinak hartuko eguna bertan parte. Greba feministaren erronka edo jarri du mugimendu feministak aurten, eta guk uste dugu neska gazteok ere badaukagula ekarpen bat greba horretan egiteko. Greba batzordeak antolatzea, apur bat greba mugitzea eta horren bueltan antolatzea ere bada gure erantzunkizuna, eta greba feminista orokor batera goaz, eta beraz zentzu horretan ere bai gure lana da eskoletan, lanbide heziketako zentroetan, institutuetan, unibertsitateetan hortik eragitea. Gazte feministontzat momentu klabia izango da batera jotzea greba horta behira, eta baitxare da indarberritze momentu bat biharrezkoa deuna elkarrekin motibatzeko eta aurrea behira ipintzeko. Da momentu bat gazte feministok ezin deuna galdu, así que animatzen zaituzte danok batera jotzea etortzea, usurbilen urrian 13-tik 15.